Bueno, eta Iñigitoren zuzeneko horren ostean, hementxe gaude Iñaki Ortiz de Villalbarekin modus operandi taldeari buruz hitz egiteko. Apa, Iñaki? Aupa. Bueno, talde berria sortu duzue, baina esperientzia handiko musikariekin, ez da? Hori da, azken finean indarmetaketa bat izan da, eta, bueno, taldearen izena berria da, baina hor barruan gaudenok eman ditugu musikan hainbat urte. Hori da, zeuk betagarrirekin esaterako, Hori da. Bendeta, Lauroba, Izaro, hainbat taldetako musikariak hartu dituzue. Eta guztiak elkartu dituzu, Iñaki, izan ere, bazeneukan aspalditik gogoa horrelako talde bat sortzeko, ez da? Bueno, gogoa baino ala beharrez nolabait, betagarri bertan berak egitu zen, ni baneukan beste proiektu baten asmoa, rockeroagoa, baina hori ere bertan berak gelditu zen, Abeas Corpuseko jendearekin, Madrildarrak, eta orduan hasi nintzen beste gauza batean pentsatzen, eta hau izan zen. Eta itxura eman genion, eta jendea elkartu zen, eta batu zen proiektura, eta orduan urtebeteko lanaren ostean, diska du hemen Durangon, eta zuzenekoa egingo dugu gaur gauean. Eska oinarri hartuta, nolako kantuak egin dituzu? Pixka bat zeuen aurreko taldeetara gogorarazten diguten abestiak dira, Iñaki? Bueno, azken finean doinua eta jotzeko modua ezberdina da baita ere. Hau da, banda osatzen duten musikariek ezberdinak dira, ez? Bakoitza dauka bere jotzeko modua eta bere ikutua ematen dio baita ere asuntuari, ez? Beraz, banda ere ezberdina da, ez daukatzen ikusirik betagarrirekin. Hori bai, nire abestiak dira gehienak, edo gehienak ez badira guztiak. 10 abesti, ez da? 10 abesti, letrak izan ezik, baina kantuak, doinuak eta melodiak nireak dira. Eta nola bai daukala hori, ez, betagarriren kutsua zenbait kantutan, bestetan ez? Adibidez, singlean badauka ikutu hori, baina diska guztiz bestelakoa da. Gora gure bihotzak, ez da, zeuen single edo, aurrerapen abesti hori. Pentsatzen dut, hemen gaur gauean eskainiko duzuen kontzertuan, esan ere hori plateruenan modus operandi taldearekin zuzenean arituko ezarete gaurkoan, eskainiko duzuela kantu hori, zerlako kontzertua ekartzeko asmoa daukazue? Bueno, kontzertua baikorra, nahiko freskoa eta zuzenekoa, ez? Eta besterik gabe, ordu beteko emanaldia izango da, ordu bete luze, eta, diska horretako abesti ez gain, beste batzuk egongo dira baita ere, beste talde batzuenak. Hori ikusteko aukera, entzuteko aukera izango dugu. Durangoko azokan bestela, zer moduzko harrera izaten ari da zeuen lan berria? Zer ikusi duzue, zer jaso duzue zeuen jarraitzaien gandik? Bueno, diska nahiko harrera ona izaten ari da, saltzen ari da, eta besterik gabe. Gu nahi genuen diska hemen, hitzordu honetan izatea, eta, lortu dugu, eta besterik gabe, badoa saltzen, jendea galdetzen du, jendea oraindik ez ditu ezagutzen kantuak, eta gaur baita ere gauean izango da burtso bat, nik uste jendeari oraindik abestiek ez ditu gertukoak edo somatzen edo sentitzen, baina nik uste dut denborarekin bat egingo dutela proiektuarekin eta diskarekin. Eta espero dezagun gau honetan gau polita izatea eta intentsoa. Seguru baietz, gogotxu, kontzertu hori emateko? Bai, gero igoko naiz, zona, hemendik ibiliko gara. Hori da. Oso ondo Iñaki, mila esker, sorte on, gaurko kontzertuan, hemendik aurrerakoan ere bai. Eskerrik asko. Eta ondo iruditzen baldin bazaizu, zeuen kantuarekin jarraituko dugu, hementxen, modus operandi taldearen gora gure bihotzak. Guazen ba. Gora gure bihotzak, malkorik ez bidean. Pausorik ez bidean. Pertsona ugari munduan itzaken du digute, baina gure oiua errazentzun daiteke. Askapenaren bidean, gizaki libre ezberdinek, metatu ditzagun ahotsak, bengo zentzun diezaguten. Aurrera egingo dugu ez galdu itxaropena, aurrera egingo
Etxipenaren aurrean, guk gaude tinko geurean. Izateko jaio ginen, eta izan nahi dugu. Gaur izaterik ez badugu, bihar lortuko dugu. Aurrera egingo dugu, ez gadu itxaropena. Aurrera egingo dugu, ekaitzen aurrean. Aurrera, aurrera. Gora, gure bihotza, malkorik ez bidean. Gora, gure bihotza, atzera pausorik ez bidean. Milaka bihotz arira topaka, milaka hauts oiuka eta goraka, milak ideiek egin dute talka, mila, milaka txori ari dira egaka, milaka kimu ari dira banaka, milaka otxo ari dira uluka, mila. Gora, gure bihotza, malkorik ez bidean. Gora, gure bihotza, atzera pausorik ez bidean. En torno al robo perpetrado anoche en el centro de Bilbao, sabemos que la policía baraja todas las posibilidades. Lo que está claro es que no sabemos cuál ha sido su modus operandi.